Nia izenenaz, nahaz bigarren batxilergoko ikaslea hemen Anderdon ikastolan, eta pasaden urtean aurkeztu nintzen lehendabiziz Urruzuno literatur lehiaketara, eta sariketa horren ondorioz, proiektu batean sartu nintzen. Dakigu badaudela gazteak dauketela asmoa hirugarren alde honetan parte hartzeko, eta oso gogotsu gaude haien lanak jasotzeko. Eta niretzat ikastolan beti egon dira irakasle batzuk egon direnak prest nire lanak zuzentzeko, bai aldizkarirako eta bai hortik kanpo nire lan pertsonalak zuzentzeko, batez ere hizkuntza irakasleak, eta hortaz nik badakit hemen ikastolan eduki dudala espazio hori egiteko eta laguntza hori. Eta nire ustez ikastolan bai egon daitekeela barnazgune bat horrelako proiektuetarako, dana dela proiektu mota, baina igual etorkizunera begira egin dezaketena da ez konponketa bezala, baizik eta hobekuntza bezala, horrelako proiektuetan gehiago fijatu, gaztei galdetu zer motatako proiektuak nahi dituzten burutu, igual sortu espazio bat sormen lan horiek sustatzeko, baina hala ere kontziente naiz ikastolan eduki dudala laguntza, eta hori eskertu.